Apa, Joseba, bane naiz. Baratzenean gaude. Gaur, nahi baduzu, erakutsiko dizut zer daukagun hortuan. Duela 6 urte sortu nuen Baratzenea Zamudion. Orain, Adela eta biok jarraitzen dugu proiektuarekin. Adela lagun handia da. Esan behar dut ere, familia eta lagunen laguntza ezinbestekoa dela. Baratzenea hortu ekologikoa da, eta ez dugu inolako botika sintetikorik erabiltzen. Horrela, elikadura osasuntsua lortzen dugu. Urtean zehar, hileko lehen larun batean, nekazarien azoka dago Zamudion. Baina gure salmenta nagusia, asteroko salmenta da. Asteazkenero egiten dugu. Bilbon, 2 kontsumo taldea ditugu. Eta Zamudion bertan ere, bezero batzuk ditugu. Eta orain, nahi baduzue, Adelaren eskutik, gure tupinamboak ezagutuko dituzue. Hemen daukagu duela 3 urte banek landatutako tupinamboaren alorra. Tupinamboa Hego Ameriketatik edo etorria zela eta ematen du Europan patata ezagutu aurretik ezagutzen genuela eta hau kontsumitzen genuela. Udan, hostoak eta lorea, eguzki lorearen itxurako lore ederra dauka. Orain, bai enborra eta hostoak lehor daude, baina orain da momentua uzta batzeko. Eta iraungo du azaroa, abendua eta urtarrila bitartean. Ez du balio atera eta etxean edo nonbaiten gordetzeko, baizik eta eskatuala ateratzen dugu. Zeren, 3-4 egun pasatzen direnean, tupinamboa bigundu egiten da, eta barruti pixkat ilundu egiten da ere, eta bere propiedadea gatzen ditu. Guk landare hau udaberrian ongarria eta makinatu egiten dugu. Eta beste kasu gehiegirik ez digu egiten. Oso landara gogorra da. Orain nahi baduzue, erakutsiko dizuet zer egin behar den tupinamboa hartzeko. Enborra atera egingo dugu. Hemen potxoa daude, patata bezala. Egia da, hau oso landare inbaditzailea dela. Kontuz ibili behar da, Zapore aldetik mundu guztiak esaten du alkatxofa zapore pixka bat duela. Lagungarri moduan jaten da, bai frigituta, bai lurrinez edo baporean eginda, edo bai egosita, edozein lapikoko motarekin egin dezakezu, bai barazkiarekin, edo indabakin, edo beste edozer gauzarekin. Eta orain tupinamboak garbitu egingo ditugu. Uraz eta estropajilloaz. Hau egiten dugu produktua saltzeko, ze bestela lurra asko hartzen dut. Oso ona da diabeterako eta horretarako. Zeren, inulina deituriko vitamina bat badauka, eta hori defentseterako eta guztirako oso ona da. Bueno, Joseba, hemen dituzu gure tupinamboak, espero dugu gustatu izana, eta ja badakizu, hemen gaude Baratzenean, Zamudion bertan. Beno, hurrengo arte! Agur!